Egunon berriz ere Euskal Telebistaren ikusentzule zareten guztioi, Getxotik San Miguel Ligaren 7. jardunaldia gaur, eta Getxoko 38. ikurrina jokoan. Klasiko eder eta bikain bat gaur hemen duguna. Algortako Portu Zarraren parean estropada eremua eta emakumeen lehian datua, ez dut eman bukaeran, haizeak iparra nagusitu da, 9,1 abiadura. Ea orain, ea poliki gora egiten duen, Ibon Gaztañazpi? Haize pixka bada hori, 9,1, hemen guk, haizetxoa eta brisatxoa gustora hartzen dugu, baina hor, batez ere, aruntzakoan, itxaso aldera, joaterakoan, desenteko oztopo egiten du. Eta normalenak garai hontan, eta haize mota honekin, iparralde hortxe dabil, gora egitea izan hori da. Bueno, bagoazen zelkapenarekin, gogoratu, Hondarribia dela, ligako nagusia, 69 puntu eta 5 garaipen, 6tik 5 irabazi ditu Mikel Orbañanosek prestatutako taldeak. Urdaibai 2. da, hor koska 5 puntura joan da orain, Kaiku 3., 4. Orillo, gero San Juan 5. garaipen bat, Petronor Bandera irabazi baitzuten, jarraian Astillero, Tiran, Zierbena, Kabo, San Pedro, Portu eta Zumaia. San Pedroren atzo oso egun ona Bilbon, Portugaletek tartea badu baita ere, eta sufritzen Zumaiarrak urrutitxo geratu baitira zelkapenean. Asko falta da, abuztuaren bukaerarako erabakiko da, zein doan matematikoki bera, baina urrutitxo dira. Patroien zelkapenean, hor da, Unai 6 punturekin goian, Aranberrik ere 6 ditu, eta gero badatoz, besteak hor burrukarako eta Kaixaren saria eta elastiko txuri hori irabazi nahia. Eta ea ontziak ari dira prestatzen, lehen txandan, atzoko azken 4 denborak arituko dira, eta sosketak lehen kalean Zumaia kokatu du, 2. San Juandarrak, 3. Kabo eta 4. joango da Portugalete. Eta lehen ere aitatu dugu, baina hasiera meintzat inork nahi ez zuen kalea, lehenbizikoa da, eta gehienek erditik nahi izaten dute, hemen Getxo joan, aukeran jarrita, 3. kalea, entrenatzaile gehienen nahi zutena, eta printzipioz behintzat, Zumaiarrek ez dute suerterik izan. Kabo ere, ez da horretik bat ere ondo ibili, baina hori gero ikusiko dugu. Irudi polita askoa ikusi dugu. Jende pixkat ere bai, Algorta, Hondartzatik ere ikusteko. Eguna proposa dute. Hondartza, leporaino betea dugu, Ibon. Bai, ikusi besterik ez dago. Plan ederra, haiek etzan da lasai eta estropalaria jota zo, egurrean. Andera txuria goian, Erne. Gorria goian, bai! Atzo bizkor, hori da. Inorkestu aldegin. Hemen ditugu balanek. Portu aurretik branka sartu duena. Zumaia ere hortxe. Parean dira da. Orain, zikin une horretan, lehenbiziko kalea, 2. nola moldatzen den. Ematen du San Juandarre sartu nahi dutela branka hor aurretik. Hoixe litzatek hemen normalena, ikusirik duten baina, zelkapenean 5. direla, eta atzo ez zuten asmatu, baina gaia badute. Bueno, Zumaia, aipa dezagun gaur bi aldaketa ditugula, Ibon. Hori da, bat, 5. tosta estriborrean hor badiola eta gorrotxatik ibili dira, 6 estropaetan, gaur Jago Baura izartu du, lehenbiziko estropa du, aurtengo San Miguel Ligan, eta gero Baborrean, beste aldaketa oizko samarra errazkin atera, eta Iñaki Larrañaga sartu du, baina 2. tostara. Horretarako Iñaki Urtubia, 3. tostan jarri du Patxi frantzesek. San Juan eta Kabo estropadaren buru hartu nahian, Portu batera eta Zumaia bira, seguruenik gaur estropada hautsi egingo da, bi aurretik, eta Zumaia eta Portu teorian behintzat hor beste lehia batean, ez, Ibon? Hori da, normalena San Juanek eta Kabok bere maila honen eman ezkero alde egite izango. Eta patroia eta 5 arraunlari aldatu ditu Joseba Fernandez, San Juandarren arraunlari eta entenatzaileak, Ibon. Hori da, gaur patroi, Endika Perez eta estriborrean sartu dinak, espaldan Iker Murgiondo, 3. tostan Unai Bilakorta eta Mazda tostan 2. Xabi Zabala. Ibai Ziztiaga gaur aurreko lanetan dugu, eta Baborrean itzuli dena
laugarren tostara Aitor Artetxe. Eta horretarako Joseba Fernandezek mutilak tostaz mugitu ditu eta atzoko kuadrilarekin alderatuta 3 arraunlariek bakarrik errepikatzen dute tosta barkatu, 4 bi hankekoek, Josebak eta Endikak. Ia traineru berri bat. Eta hemen Kabo, eta Kabon Gustavo Vázquez entenatzaileak 4 gizon aldatu ditu. Aurrekalaria, Sergio Gartzia eta Baborrankekoa. Eta estrigorrean berriz, Triñanez eta Abeijon. Eta Gustavo Vázquezek berak esan da, beraiek nahi baino irregularrago dabiltzala eta sentsazioak desente galduta. Zalantzak, Bai, ez? bai. Galiziarren artean, Azkeneko- Kabokoen artean. Bueno, aste honetan beste erabateko entrenamenduak egiteko aukera, 2 estropada etxean, gero Galiziko txapelketa ere bai, hemen Euskal Herrikoa dugu, Kantabrian ere bai, han Galiziakoa. Asteburu polita dute etxean, baina astea berezia. Oso bereziare, gaur oso ondo irten da Kabo. Bueno, Portugalete, jarrinerari dagokionez, patroia gaur Karpintero da, hor aldaketa bat, eta beste 3 arraunlari ere aldatu ditu Angel Gomez. Hori da, estriborrean, espaldan Arkaitz Olazar eta Jon Abascal, horretarako Bernau Jarbide kontrankera karri dugu, hor ikusten dugu, eta Baborrean, Jon Ander Baion. Eta mugitzen ez dena, Orioko estropada ilun hartatik, Angel Gomez aurreko lanetatik, ez da mugitu ere egiten. Hor da Portugalete, eta momentuz Kabo eta San Juan aurretik dira. Segundu bateko tartetxoa dute, Galiziarren alde orain, Portugalete Laura, Zumaia 6, eta Portukoek gutxienez hori izango dute, Zumaia atzetik dugu. Portugaleten helburu horixe da. Bueno, Joseba Fernandezen hitzak ekarriko ditugu pantailetara, eta Erne, begira nolako hausnarketa egin duen Joseba Fernandezek atzoko estropadari buruz. Bueno, a ber, atzokoa, ustez, gaindituta deu, atzo etzan egun izan guretzako. Eta, talde bezala akatsa izateaz gain, hori ez horren bestekoa izan zela iruditzen zait, nire akatsi izan zela. Esan behar dut, behar bada arrisku gehiegikin jolastu nun, eta, hor segundazko juntzian batez ez jabogetan. Eta, gatoz ustez burua garbilakin, eta, estropada ona botatzeko asmoz. Garbi hitz egin zuen, gizon ausarta da Joseba, autokritikoa, eta entrenatzaile honek egiten duten bezala, kendu presioa mutilei, eta bere motxilan sartu ardura guztia, ondo egina Joseba. Hori da, Horentxe, begira patroia ere egiten, 3. palat, hori da. Erne Kaborekin, tosta pare bat aurretik da. Kabok 4 eta 53, 3 gehiago, San Juan Darrek, 4 eta 56, handa Portu, 4. kaletik 7, eta Zumaia 11. Kaboren lehenbiziko luze oso nari ditutzen, Mikel, Gaur egungo San Juan hori, eta itxasoan ia 4 segundo ateratzea, benetan aipagarri. Eta gainera parean doaz, balitz bat lehen kaleti doala, eta besta 4. baina... Bigarrenetik eta 3. erdikaldetik doaz, hori da. Ea orain. Bitartean Portugaletek traineru bateko errenta du Zumaiaren aurretik. Ez da txarra. Ez da, begira Karpinterok zer esan diet, San Juanekin 3 segundu galduta. Eta orain ikusi beharko duguna, guk hemen begi kolpez eta ez dugu antzematen olatua denik, baina hor zerbait izango da, belaunetik berako olatu hori, ea joerak ikusten diren. Felix Aizpurua Zumaia, egun hon? Bai, egun hon. Beno, beste egun batez, hortxe, azken tokian ikuste dugu Zumaia, gaur ere bai itxaso zabalean. Bai, itxaso zabalean, itxasoa bare zamarra eta burrukan atzeko zulotikan ateatzeko. Zumaiak aukera ematen dira arraunlariei, gaur debutari bat ere badugu. Bai, Jagoba Urain gaur estriborian sartu da, Patxi Frantzese sartu du, Horrian ere beste aldaketa bat izan da, eta Zumaiak Arrobiaren aldeko apustua egin du beti, eta hortan jarraituko dugu Arrobiarekin. Ilo ginen azetera eta hor gabiltza. Borrokan, azeten, San Miguel Ligan. Hala da, burrukan, ez? Norbera dan bezalakoa da eta dan tokira iristen gea. Gu, momentuz, honean iristen gea, denbuak erakutziko du edo urtiak, Zumaiko Arrobiak noraino eman dezaken. Sorterik onena, Felix. Eskerrik asko.
Hori da kerbitze egitea, Ibon. Bai. Ona etorri gara dugunarekin, eta horrela jarraitzeko asmoa dugu. Eta begiratzen ari nintzen Zumaiaren aurrea eta boteka bezala ikusten zen, hor sekinunea harrapatu duten abarmen. Dena den, Zumaiak portu treniru batera du, Bai, asko falta dela horrein luzean ari gara. Eta Kabo eta San Juanen artekoa, Ibon? Segundu bat, eta hemen ikusten dena da estropada hautsi egin dela, atzetik eta aurretik, eta estropada berrean. Sorteko gara, bi lehia dauzkagu. Baten presioan bi. Eta orain Kabok nola reakzionatzen duen San Juanen joaldi honen aurrean, Hau izaten da. Alfonso Diazen oioa dira. Nioen San Juan darrentzat izaten dela ona. Palero ikusi, nola ari den, zerorren trenerua biztearena jaten, horrek ematen du. Eta Kaboko patroia dagoeneko maldizio. Lau segundu bestalde, atzeko burrukan, Portu eta Zumaiaren artean, ematen du Portugalete orain hobeto datorrela. Eta lehen emakumen txandan ikusi dugu, nola entrenatzaile guztiek, estriborraldea bilatu du. Ez da nabarmen egia izan, baina joera beti izan da, aruzkaldeko, 3. eta 4. kaletara joateko. Oraintxe esan du minutua falta dela, buiarako baina gehiago beharko dute, Zetuta gehi edo horrelakoren. Parera, joan dira, San Juan da. Kabo, San Juan, Kabo. Eta Portugaletegia bitreneru Zumaiari. Zumaiak gaur 8 erori egintzen zeharo Donostian, bigarren ziagoatik aurrera, ea orain Zumaiarren nola reakzionatzen. Jarraitu beharra dago, buru altxata. Bazen Portugaleterekin. Begira, brankak, bi brankak hortxe, parean, Kabo, San Juan, Kabo. Nika Perezek izan du, garrantzitsu orain olatuaren bat hartzen, olatu koskorra, oso txikiaren laguntzen duen. Hor da patroia. Mutilak animatzen, eta etorri dira. Haizu, ontzi bat jandiote Kabori, 4:43 Ziabogan, 4:46 San Juanek, eta orain parean dira. Mira, marruarekin, palada markatzen du, marruarekin. Bukaera. Zotan esaten du jendeak, ze marru egiten dute? Pala uretan danean, ez da kasualitatea. Ez. Bizkarraren bultza erori hori lagundu egiten du hotxarekin. Bueno, balizak gainan dituzte, parean. Ea maniobrati nola irtetzen dire. 8 segundu atzean, Portu Zumaiari, Une txarra Zumaiaren zat. Hemen, batez ere hemen, nerrepunpa gehiago izaten da eta. Hasi da aurretik Galiziako ontzia, Kabo. Zabaltxo ezela Kabo. Eta irten parean. 9:48 Kaboko entzaten segundu bat gehiago maniobra erdian San Juan darrentzat. Porturentzat 9:48 eta Zumaiak 10:0 Eta hori ere, lehen esan dugu estropada pitan hautsi dela, Porturen bentaja abantaila ikeragarria da, Zumaiak orain. Kabok 2 segundu hartu dizki orain San Juani. Eta Portugaletek Zumaiari 3 traineru lan erdita. 3 traineru eta duela 2 minutu terdi, 3 minutu, 3 segundura zegoen Zumaia kolpe hartu dute. Segi egin behar duenein Zumaia. Segi, arraunket hartuta segi Ahora más que sufritzen. nunca, equipo, a ver, dite. Danon arten. Vamos a salir. Horra askotan, Mikel, nahikoa izaten da, mutilen bat, pare bat, pizka bat erortzea. Trainerua, domino bat bezala hazen da, erortzen. Hor gogor, hor egoskorkeria eskatzen dugu askotan, orain behar dago. Nahi osak, baborera begiratu, non dira beste hori horiek. Atzo Patxi Segi egin behar da, segi. Patxi frantzesek esaten zu, kuadrilla honek batez ere, jende gaztea dela, bai, mela, orain zaildu gabea, eta orain gaunetan botatzen dituela, altan, zakur zarrak, eusteko, eta, biru maldizio bota, eta biru marru bota, eta eusteko, gazteai. Andoni Tirado, Portugalete, eguerdion. Eguerdion, bai. Pero ikusten ari gara gaur ere, Zumaiaren aurretik doala jarraiera, hori beti da posgarria, sailkapeneko azken tokia atzean usteko alegin horretan, ez da? Bai, momentu honetan, gure helburua da behintzat Zumaiari aurre hartzea, eta ematen dugu gaur lortzen ari garela.
Atzo estropada Ibaian jokatu zen, gaur itsaso zabalean, eta patroi aldaketa ere egin duzuela ikusi dugu. Bai, pixka bat, gure plantilla ez da oso luzea eta horrekin jokatu behar dugu. Ikusten ari gara, 3. tokia txanda honetan, Kabo eta San Juan, koska gorago daude ez. Bai, atzoko emaitzek agintzen dute, ez dira gure maila berekoak hori argi dago, eta guk pixka bat izango dugu referentzia gero San Pedrorekin. Ba, ikusiko dugu, sorterik onena. Eskerrik asko. Ez da egoera txarra Portugaleteko entzat. Egia esan gaurko estropadazia aurretik 7 puntuko altxorra zuten. Badakizu ez, elkapeneko azkena matematikoki bera doala, jetxe egingo dela abuztuaren bukaeran, eta alderantziz azken aurrekoak playoffean parte hartuko duela. Eta, momentuz 10. San Pedro da 21 punturekin, Portugaletek 5 gutxiago ditu, bada tartea. Eta gaur horrela bukatzen bada, okerrik ez dela, beste segundu bat gutxin ezpai, beste puntu bat. Eta begira, horra izia ikusi dugu nola sartzen den, hor amura hortatik, leheno Endika Perez entzun dugu barrurakoan, estriborrei eskatu zorein baborrei batez ere. Horrein ere, kanpora, Kabok lehen egin du. Hobeto bai, ditu 3, lehen aldiz GPS-a orain ziaboga ostean. Eta hor gauza handirik ez, baina mugimendu pikarroa da, begira, atzera eta horrean nola egiten du. Equipo Perna que se queda. Todo esto, amigo. Muy bai. Ahora. Antzoko dira, kutilak animatzen. Irregularrari direla diote, Bai. Que se quedan, berak hori nahi, geratzea, baina esan egin behar diolakoak. Eta treneru bat sartu die, psikologiko oso garrantzitsua izaten da hori. Ikusita gainera nolako motorra duten hauek gehienetan bukaerarako. Eta begira Urasala, hor 6-7 kilometrokoa izan, baina Urasala dagoeneko mugituta. Arraunerako traba. Nasia. Jesus, Portugaletek joan da nola gainera, Portuk Zumaiari 12. Hori ulergarria iruditzen zait. Tarte hori dela Portugalete eustea, Morales gainezka etorriko dira. Eta Zumaia Kalbario mendire egotzen orain, eta Beronekin, eta gazte jende horiekin, eta sufritzen. Eta bien bitartean aipatu beharko dugu, zema nobedade azken urte hauetan Bilboko portuan, Ibon, nolako instalazioak, nolako kaiak. Hori garai batean, Mendimagal horrarte, arroka bazterra zen. Garai batean, horretxe azpi hori eta Santurtzialde hori. Santurtziko estropa urte askotan horri izate zen Santurtziren bandera, Iberdolaren bandera, urte askotan. Itxasoan, itxaso zabala esan dezakegu, kanpoko molia hura egine izango zen baino. Kabok, ontzi bat berriro. Ontzi bateko errenta, San Juani. Ea da. Lehen ere horixe zuen lehenbiziko ziaboan. 15-0-6. San Juan pasatxo bezala, eta balantza eginda gainera. 3 gehiago San Juan darrentzat, 15 eta 10 ere bai. Handa Portu. 15 eta 20 Portugaleterentzat. Eta oraindik hurbiltzen Zumaia. Maniobra ostean Kabok San Juani 4 Ibon. Bai, beste segundoren bat. Zeran ziabogan. 15 eta 13 Zumaiaren denbora. Portugaletek 13 segundo eta lehenak Kabok ikusten duzue. 26. Kabok San Juani 4. Ea ba, lehen etorri dira. Lehen etorri da. Baina orain boster ere igora tartea. Beñat Mendizabal, San Juan, eguerdion berriz ere. Eguerdion berriz. Oraintxe bertan entzun berri ditugu Joseba Fernandezen hitzak autokritika egiten, atzokoa bere akatsa izan zela, onartuz. Josebak esan baldi badu guk ez dugu zer esan behar, autokritika da eta oso ondo. Akatsa izan zela, iruditzen zaizu? Nik ez daka zer esateko entrenadorearen hitzen aurka. Bera kale esan du eta ados. Dinoz, baina postua, atzokoa. Postua, ez da gustokoa, ez 10. gelditzea horrezko txandan zaudenean, eta, goian egoteko aspirozioak dauzkazunean, baina gauza garrela dira, eta...
Hala dira. Kabo aurretik honetan, bueno, ikusi dugu oso parean joan zaretela, baina Kabok oso luze, azken luze bikainak eite ditu gainera. Bai, bueno, gogoratu orain dela urte bete, latza pasara zizkigun Kabok nik, oso fresko daukat hori, eta bueno, sareri oso gogorra da, beraz, ea zer egiteko kapaz garen. Segi, estropada bukaera ikustera, eskerrik asko. Zuri. Bueno, urbildu dira San Juan derrak. Bosteko zuloa zabaldu du Kabok eta orain 3 besterik ez. Atzean Garbi 3. Portu, 4. Zumaia. Bueno, polita izango da bukaera, Bon? San Juan dagoeneko, ia 40 palan. Endika Perez, olatuari segitzeko ekinez, esanez. Baina, Kabok ere utzi nahiko dio, Zazpireun da 50 metro luze falta dituzte. Hor goian datua. Ontzi bat. Berrogei palan, Kabo ere 40 palan. Kabo ere bai, hor dugu datua. Hau baldintza egin, ia ergometroan bezala askotan bakarka aritzen dira estropalariak begiak itxi eta manen, orain ere bai. Dani Vázquez, Kaboko ordezkariarekin nago hemen, 2 días, egunon, otra vez. Egunon, buenos días, sí. Otra vez aquí estamos y bueno, hoy parece que nos está saliendo un poquito mejor las cosas. Esos 3 segundos, 4 segundos que estamos marcando a San Juan, que es un barco que es de los de arriba, como ha demostrado. Y bueno, de momento contentos, a ver cómo acaba. Y bueno, ahí vamos. Un comienzo de temporada que no ha sido muy regular, digamos, para Cabo, ¿no? ¿Lo esperabais así? Bueno, era un poco no previsto, pero se podría entrar dentro de lo previsible, de lo que es andar con un equipo amplio, porque no lo teníamos el año pasado y estamos ahí ajustando. Bueno, está Gustavo ajustando más bien. En cualquier caso parece que esta tanda la estáis dominando, nada está escrito hasta el final, eso es así, pero siempre quedar por delante del 5º de la clasificación general de San Juan supongo que motiva. Sí, evidentemente era una buena tanda porque teníamos a San Juan de referencia. Zumaya, Portugalete anda un poquillo más flojo, ainda que la última regata con Portugalete pues al final nos ha podido. Y bueno, estamos ahí, estamos motivados, tienen ganas de demostrar ese trabajo que tienen hecho de invierno. Y bueno, ahí estamos. Pues suerte y buen viaje de vuelta. Muchas gracias. Labo segundo berriz, ematen du Kabok ez duela hemen amore emango. Begira San Juan nora dator. Norabidea lehenengo kalearen bila dator. Bai, olatuak korrontea ere gehiago izango da. Kabo ere bai, Kabo ere bai. Kabo bigarren gora bezala, San Juan nabarmen. Horti sartzen da. Kabo Gaspare aurretik noa, beste hori nora doa, begiratuz, Jose Gurutik. Antzeman ere bai, patroiaren sensazioak ontzi barruan. Askotan garrantzitsuena horixe, patroiak ez tomatzen duen, atzeko txopan. Bai. Eutxiko dio. San Juan erabat trabe sartuko da 0 kaletik. Erabat. Eta 3 segundura ere, bai. Bai, gurutzatu ere San Juanek, Erabat. Estropatokia. Baina eutxi egingo dio Kabo. Kabo aurretik. Cabo da Cruz, bai! 19:56. Bai San Juan, azkenean hortzen, 4 segundo bizkorrago galiziarrak. Portu ere bigarren kalera, emakumeak ez bezala hauek bagorrera jo duten guztiek. Hemen Portu, bai Portugalete. 19:56 Kabok, 20 bat San Juanek, 23 Portugaletek. Eta hemen dator Zumaia. Eutxi mutila, segi! Bai Zumaia! 26 segundo bukaeran atzerapena hori da, 20 eta 22 Begira, Zumaiarrentzat. Eta lehertuta arraunlaria. Lehertuta eta buruan ere kolpe hartuta, eta hori txarrena. Bueno, Kaboren erreferentzia hemen dugu ba. 19:56. San Juanek 20 bat. Portugaletek 23, beste puntu bat sartu dio gutxienez, zelkapen nagusian Zumaiari, 20 eta 22 Zumaiari. Agurterdi berriro ikusentzunez areten guztioi. Hauxe da lehen txandak ekarri digun sailkapena, Kaboren erreferentziak balio du 19:16. San Juanek 4 gehiago, gero Portu eta Zumaia. Orain bigarren txandan, hor dirauntzia pres lehen kaletik Zierbena. Bigarrenetik Orillo, hirugarrenetik Tiran, laugarrenetik San Pedro.
Bandera gorria, bai! Bai, Hasi da Jaun Andreok bigarren txanda hemen Abrako uretan. Getxoko 38. ikurrina jokoan. Oso txanda interesgarria hemen duguna Ibon. oso, Zierbena, Orio, Tiran, hor, bueno, erdi parean dabiltzan embarkazioak, oitik ere bai, Orio, Tiran ere bai, emaitzan lortuta, eta San Pedro, larun batetan lortzen du, tarteka, hortxe muturra sartzea, eta ea zer ikusten dugu. Pare-parean lauak, momentuz. Bai, ea orain, Zierbena lehenbiziko kale honetatik, Ea nola moldatzen den. ea eusten dio, hor, repunpa gune horri. Zunzunegiren taldean gaur Zierbenan 5 aldaketa ditugu. 5 aldaketa, 2 estriborrean, 2 baborrean eta aurrekalaria estriborrean, David Pérez, hortxe, eta Ignacio Fernández hartu dira. Aurrean Sergio Albo eta baborrean, Markel Elortza eta Alberto Vidal lanerako. Hori jo estropadaren buru hartuta. Segundutxo bat Tiran eta Zierbenari, San Pedro 2 segundu galduta. Hori garrantzitsua, hori otarrentzat azken urteetan eta estropa ona egin dutenean, beti, une honetan, aurretik edo segundu bat aldeko izan dut hori otarrek. Hemen getxon estropadako zonak egindakoak. Eta hori jo gaurko honetan, bigarren kaletik lanean, eta esan dezagun hori jotarren artean gaur, nobedade asko eta garrantzitsua ditugula. Asko eta asko, batez 6 ere. aldaketa eta nortzu dauden kanpoan gaur, Ibon. Hori da, aldaketa kopurua batez ere harrigarria ez da. Odei Arrizabalaga, Alein Osanbela eta Xabier Arregi arratola dira, estriborrean, eta baborrean berriz hartu direnak. Josu Indo, 3. tostan, horrek esan nahi du, Martxel Aldaik. Aizperoren tostan. Hori da, eutxe egiten diola, hor harrigarria, Indo ikustea. Lizarran berriz ere lanerako 4. eta Arruti aldape espaldan, eta kanpoan geratu dira, Altxerrei, Lasarte, Larrea, Joritz, eta Izperro besteak. Ea ba, momentu zor da, hori jo buruan, Zierbenari eta Tirani bat, San Pedrori 3. Tartea txikia da, noski. Lanean hasi direnetik, orduzu egoian kronoa, 2 minutu. Hemen Tiran. Aldaketa salea izaten da, Jose Angel Cambados eta gaur ere 12 erdi bat egin du. Eta aurrekalaria gainera, Arrobiko Jonathan, Fontenla. Hori da, gaur horrekalari berria, estriborrean 3 aldaketa, Marcos Peña, Roberto Carlos Costas eta Kevin González hanketik, eta baborrean berriz, Jose Manuel Iglesias eta Christopher González hartu dira. Gaur, hankeko pare berria, jarri du Kanbadosek, eta nik nabarmenduko nuke, bazkeneko 2 estropadak onak kateatu dituela, eta zire irregularra izan zuen, baina badirudi, badatorrela Tiran. Tiran aipatuta, esan dezagun, atzo Ogroben estropada gaur eta atzo ere izan zuten Perillokoen etxean. Da, momentuz Galiziko Ligan, San Bertolameu, da buruan 42 punturekin, aprobak 38 gero, Coruxo eta Arez. Han ere bada, odol berria. Bueno, hemen San Pedro. San Pedro laugarren kaletik, momentuz azkena da, atzerapen txiki bat, 5 segundukoa, eta nobedaderik ez hemen, aldaketarik ez, Ibon? Aldaketarik ez, aurtengo ligan, eta azken urteetan, denboralditan oso gutxitan ikusten ari gara, laumatetik igandera, estropalarik ez aldatzea, baina Aroztegik hori erabaki du, Aroztegirekin ere hitz egin dugu, eta esan dugu, bueno, igandetan baino izaten dela, itxasoan dituztela batez ere lan. Hemen Aroztegi entrenatzailearen hitzak. Bueno, atzoko resultatua oso gustagarria izan zen, 7. itia puntu batzuk lortu genitun, Portugaletik aldein da, eta gaur aber itxason, ze joera ateatzen. Oantxe etorri geha, eta oain zodiak hartuko dugu, da ikusiko du pixkat itxasua, eta bertan da izeik ez duen ateratzen, eta ez gaur ez dugu aldaketari izan. Horba, aldaketarik ez, momentuz, Zierbenak hartu duren estropadaren burua, eta haizu lehen kaletik, lehen Zumaiak sufritu egin du, eta Zierbena horari da. Tiran segundo batera hori jo bira, 3 hauen artean estropada ederra izango dugu. San Pedro Gordea galdu du, traineru pare bat. Era bat atzeratuta ez dago, baina... Bi traineru asko galduta Aroztegi entzun dugu, eta alen esan duguna. Aroztegi gaitortu dugu, batez ere lanak itxasoan dituztela, eskarmentu gehiegi gabeko arraunlariak ere baditu, eta itxasoa pixkat mugitzen denean, traineruaren errendimendua maila dezente geska omen. Konparaketan, Kabo Zierbena baino segundo bat bizkorrago, baina beste datoa, San Pedro Portugalete baino motelago. Adierazgarria oso.
Zierbenaren lehenbiziko luzea, zoragarriago, Lau eta berrogeita amasei Zierbenaren zat, Kabok lau eta berrogeita amairukoa markatu du aurrez. Hori jok lau eta berrogeita amazazpi, Tiranek ere bai, San Juanek lau eta berrogeita amaseikoa egin du. Eta San Pedrok 5-0-2, Portugaletek 5-0-0 egin du, Zumaiak 5-0-4. Eta orain, maniobra ostean, Zierbena Orio eta Tiran, segundu bateko tartean igo. Orioren ziago gari ditu zaitu zona. Goazen Mauricio Tarrekin. Sigue acabando. Sigue. Ahora. Ahora. Final. Final. Ema. Ema. Atea. Atea. Unai Etxeberria gaur ere ez du rankean. Atzo aurrantzen garro hankean berriro. Eta martxera aldairentzat, asteburuko bi estropadak, erantzunkizun handiko hankeko postuan, igual. Bai, handian, Tuila Uraparretan izango da, eta orain, hor aukera horiek aprobetxatu behar izaten dira. Zierbena orain, orain, desente sufritzen barurako une honetan. Jose Manuel Oiarbide, San Pedro, eguerdion. Eguerdion. Beno, atzoko 7. tokiarekin, konforme ikusi dugu Arostegi entrenatzailea, posik. Bai, posik, gaude, atzo puesto nahi genuen. Eta, bueno, 7 puntu dauzkagu Portugaletei, eta atzo esan izun bezala, gure gerra Portugalet eta Zumaia dia. Eta aber gaur nola guazen, estropa bastante polita iten egia, eta aber nola guantatzen dugun. Hori esan behar nizun, ez da, puntuak bilatuz, Portugalete aurkari zuzena atzean uste. Bai, puntuak bilatu diren. Bat balima bat, bi balimeia bi, eta zenbatak gehiago izan hobeto. Eta gaur igandea, Jose Manuel, gaur aldaketarik ez du ikusi, traineru barruan, ia ba, horrek funtzionatzen du. Ez que, kasualidadia, itxasoko estropa guztik egin ditura, laugarren kaletik egin ditu. Eta igandia beti estropa txarrak egin ditu. A ber, noizbeite zuerti izaten dut kales kanbiatzen den. Gio beste eskusa bat izango da, baina beti bai zuzez izatea. No, gaur kalerik okerrena Zierbena komendauka, ez da? Boa, hoi javi izan edaki. Nigo hain galdetu jo zine hemen eta bezenek esaten du zeintan kaliko eta txarrena. Irabazten dunak esaten du beria dula ona eta galtzen duna beria txarra, beti zoze izatea. Sorterik onena, Libianentza. Bale, eskarrik asko. Ez du, gozeinek esan hori, Oiarbide, esperientzia handiko ordezkaria. Kaleen kontuan, gero asmatzearrez izaten da guk hasieratik galdetzen du eta gaur inork nahi etzuena, entrenatzaileek aurrenekoa. Zierbena erortzen ari da, Bai. Zierbena orain lehen kale horretatik asko ari da sufritzen. Begira, Zanberro karrapatu du. Tiranek hori jori bi, luze honetan aldatzen ari dira gauzak, Bai, aldatu ere. Zierbena lauen arteko askarrena izan baita, lehen luzearen amaiera. Hori, nola interpretatu dut, itxasoaren misterioak ere, bai? Lehen korrontea eta airea, esan dugu, aurreko txandan ikusi dugu, nola olatua aprobetxatzeko, laugarren kaletik lehen bizikora nola etorri diren. Iparra izan dute gehien bat, 8,7 bataz bestekoa, orain mendebaldetik ari da gehiago. Begira Zierbena nondi datorren, hori horren gainean dator. Nik ez dakit edo gero olatu aprobetxatzeko, edo errepunpa horri ies egiteko. Begira, Zierbena hori horren kalean nabarmen, edo hori horren ubera aprobetxatze aldera. Aizu Ibon, eta Tiran estropada egiten ari da, Tiran gaur maila honean ikusten ari gara. Eta hirugarren egunez jarraian. Hori orain, begira GPS-a ze markatzen digun. Eta han parean ziren, lauta 57 egin dute biek. Hala ere, Kaboren denbora erne, txandak biak kontutan hartuta eta datuak gurutzatuta, Kabo, San Juan, Tiran, Orio, 3 segundutan lauak. Eta Zierbena orain, Portugaleteren denboratan. Hori da, eta San Pedro, bigarren luze honetan, bentajari galdu gabe, Tiranekin eta 5 galdua zituen, orain 6. San Pedro orain, Tiran eta Orioren abia duran dato. Bai. Bukaera eskatu, zirekoi. Ea ba, lan erditan Kabok 9 eta 48koa. Markatu digu, lehen txandako garaia izan da gainera Kabo. Txamarra eskatu dute, eta rektidean treneru bat Tiranek. Bai, hor da Tiran. Ba, 9 eta 49 Tiranek. Hori jo orain.
Cabok 9:48 egin du lehen, eta begira Tiranek 9:49 San Juanek bezala, hori jok 9:52 San Pedrok 9:56 eta Zirbenak Portugaletek baino bi gehiago 10-0. Eta maniobratik irten eta gero Tiranek hori lau ibon. Lau eta San Pedro ere gainean. Ea orain, kanpora, orain arraunketa eta asko aldatzen du. Maiz eta itxaso txarra izanez. Hori irakoiz da, azpitik. San Pedro lehen luzean galduta, baina ea orain, Zierbena alderantziz erabat erori da, bigarren luzea. Eta orain ikusteko amorratzen dago, lehen San Pedro erori eginda, lehen bizikoan Zierbena oso ondo, ea orain zer gertatzen da. Kale kontuak ziren edo nola erreakzionatzen dute. Guaiz Mendizabaltzen, taldeari, animatuz. José Luis Herrerías, Zierbena, Guardión. Bueno, ¿qué le ha pasado a Zierbena este segundo largo? Bueno, no sé si la calle o qué pasa, pero no parece que se navega por esa calle de vuelta. También ha pasado con Zumaya y creo que por esa calle no se navega. Nadie, de hecho, quería la calle 1. No, pero bueno, llevamos una racha muy mala que no nos está acompañando la suerte. Con respecto a la regata de ayer, ese octavo puesto también en la clasificación general, me lo acabas de decir, ¿no? No estáis muy contentos. Bueno, al final ayer poco a poco salvamos medianamente la regata, pero bueno, la suerte no hicimos ayer tampoco una regata brillante, pero bueno. Muchos cambios ha hecho Juan para la regata de hoy, supongo que intentando mantener a los remeros que remaron ayer en Ría y aprovechando las cualidades que tengan los otros aquí en mar. Bueno, sí, los cambios habituales que se hace de un día a otro, 5 cambios, son los que normalmente hacemos de un día a otro. Y bueno, pues a ver lo que da. Suerte. Vale, karikaz. Herrerías jauna, eta Tiran estropada egiten. Lau bost hori eta San Pedro eusten ari da egon. San Pedro lehen luzean ez da moldatu, baina gero bai. Atzo ere horixe gertatu ditzaion. Lehenbiziko ziagoan asko galdu eta gero errekuperatu. Guazen hori jotaren ontzira. ¡Látalo! ¡Hazme caso! ¡Látalo! ¡Equipo! ¡Segundo bajadito! ¡Una parada solo! ¡Sigue! Xe, bo segun oraindik eusten, Eta hor baborrek eta pegi biztan dituzten. Bera, namena jugona, Barkatzeko! Atzetik aurrea, baiez! Eta gero maniobra ostean, eta ikusi egin behar da, hendi falta da hemen. Eta hor zezan du, bere aldamenea jungo dela. Bueno, askotan, pixkat orain baborrera joan eta leian sartzeko, edo beste urduri jartzeko, edo... Bitraineru, Tiranen momenturik onena da. Tiranek hori 6 eta aurreko txandako garaileak Kabo eta Tiranen artean segundu bat. Tira, orain artean Galiziarrek, bi honenak. Gaur hemen getxo. Atzore aipatu genuen, hor segundu gutxian enbarkazio asko izango zirela, eta gaur ere hori gertatu da. Liga osoan ikusten ari garena. 33 palan, Tiran, Horra esan edo arraunen luze begira, nola entregatuz, Baina gaur sortzi ere, Donostian estropada harri-garri osona egin zuten, atzo ere bai, 3. ateatzen ari dira ona, Tirangoak erreskadan. Aixe errotatik begira, pasaleku ederrak bai, hori ezagutu nahi baldin baduzue. Gaur ala ere uste du jendeak ondartzaren aldeko apustu egin duela, Ibon? Bai, pila bada, behira horrelatuzka horiek, Horren baten du ez erreztela, baina horrek kanpora egiten duen barazo gutxi, eta barrura asko lagundu. Hori eusten orain, hautsi nahian. Tiran Kaboren kronoa markatzen, Krabo segundutxo bat bizkorrago. Haure gertatzen da batzutan. Gora bera asko, eta gero 2 minututan ematen du, bakoitza bere ritmoan ordo ala, ez? Lanean. Egire, kostaura pasaz, Arraunilera blaitzua, Indarra tegatzen pertsoak ala esate zuen, Arraunilera blaitzu, tenkatzen indarra zuri-zuri uzten du albotan aparra pertsozarrak, horixe daba, Estrapuak eta irudia dotorea.
orain txamarrekoa. Bala guzti batera pasa, atera, hor misterio asko dago, eta errepikaldi hortan iruditu zait, zer zuzendua bazegoela, Bueno, hor beste batzuk anguloak eta hori baino beha ikusten dira. Asko erabiltzen dute entrenatzaileak, bideoak eta asko erabiltzen dira. Gero eta gehiago. dute ba, entrenatzeko ere, zenbat joaten dira baina GoPro hartutata. Hori da. Gordoa. 15-0 Tiranek, Kabok 15-0 markatu du. Gero, San Juanek 15-10 eta Oriok 15-12. San Pedrok 15-15 eta Zirbenak Portu baino bat gehiago. Eta maniobra ostean Tiranek hori 6, San Pedro hori 8, Zirbena 15-era. Ea ba, Orio segundu bat errekuperatu du. Ea orain, amorratzen nago ikusteko zer gertatzen den. Emakumeek guztiek estriborrera jo dut. Nolabait korrontea aprobetxatzeko. Eta lehenbiziko txandako gizonezkoek berriz, olatu aprobetxatzera, 0 kalera etorri dira. Ea zer erabakitzen dut. Iñaki Arostegi, Orio, eguerdion berriz ere. Bai, eguerdion. Borroka polita, Tiranekin. Bai, hementxe, Tirane estropa hona iten eta hortxe heldu ezinikan, hortxe 5 segundutan jarrikea eta ez du lortzen jatia abentaila hori. Azken luzea, zein izango da estrategia orain? Nesketan ikusi dugu, Astiberrera egin dutela? Ez dakit, Maria Goraka dijua, ez dakit, nora leheno baziran estriborrea jundia lehenengotan dago eta azkenen 0 kaleruntze etorri dira eta ikusi berko da, guen ze estrategia jarraitzen duten. Aldaketa batzuk egin ditu Aizperrok, bere burua kanpoan utzi baita ere? Bai, azkenen urrengo astean ere 3 estropa daude eta, demoraldia aurra dijua eta, jendiari atsedenara eman bertzaio eta, hortako rotazioak egin berdia. Sorte hon. Venga, eskerrik asko. Tiran nagusi txandan, bi traineru hori eta Tiran Kaboren denboratan ibili da orain segundutxo bat bizkorrago Tirango urdinak. Ea ba, Orio 6 aspira, orain San ari da, Pedro gehiegi erori gabe, baina hor pixka bat atzeratu da, 10-11. Tiran dator orain, Orio eta San Pedro baino azkarrago. Zierbenak ezin dio buelta eman, Portugaleteren denboratan dator. Segundu pare bat motelago orain. Azken aurrekoa izango ote da bat Zierbena gaur. Egin duen lehenbiziko luzearekin. Orain kezka baldek uzenek izango duen, Mikel. Gero Kaiku joango da, hortik, eta haiek ere izango dute, buruko minpizka bat. Txandako beste protagonista, Suso Núñez, Tiran, buenos días. Hola, buenos días. Que te vemos dando referencias aquí, Sí, estamos haciendo una buena regata y estamos ahí en una lucha con Cabo en un segundo y vamos, a ver si podemos quedar por delante de ellos. Eso te iba a decir, va de gallegos la cosa en diferentes tandas, eso sí. Sí, por desgracia no podemos estar juntos y hay que aprovechar y aquí el duelo va a seguir la línea de los 3 últimos años y creo que hasta la última regata, ¿no? ¿Qué te parece la calle que te ha tocado? Yo creo que es buena. No. Y nadie quería la 1. No, la 1 se está viendo que se están quedando los cuartos por ella. Suerte. Venga, gracias. Tiran, 2 segundu, bizkorrago Kabo baino, Kabok irabazi du lehenengo txanda, 19-56 markatu du, orain bizkorrago dator Tiran, hori 7 txandan, San Pedro 12 eta hor tartean, zailkapenean, danak gurutzatuta 2 txandetakoak, Tiran aurrena litzateke, gero Kabo, San Juan eta Orio laugarren. Eta Kabo eta, San Juan eta Orioren artean, orain segundu bat San Juan darren alde. Ez errez, eta Oriok orain 2 segundu hartu dizkio San Pedro hori. Kabo ondo aritu da, baina Galiziako beste ordezkaria, aurtengo San Miguel Ligan Tiran, estropada egiten ari da gaur. Nik izan behar banuke, eta begi kolpez ari naiz, Davidek estriborrera jo du, David Alvarezek, ezta? Ala iruditzen da ibentzat. Estriborrera jota laugarren kalerak. Irakoitzek ere, ez du San Juan darren apustu egin da Kabokoena, Lehenbiziko luzean, lehenbiziko txandan, guztiek egin dutena, Zumaiak ezin zuen noski, baina beste bai. Tartea gora doa. Tiran asmatzen ari da, 9, hauxe, momenturik onera, Tiranentzat. Eta Kaborekin konparatuta ordea ez doa gora, 2 segundutan dago. Orain txogoi pala falta ditu, San Juan, Tiranen. Orio eta San Pedroen artean treneru bat. Tiran oso indartxu jaun Andreo. Oso estropada ona egiten ari dira. Moañako gizonak, urrengo asteburuan, etxean arituko dira. Larunbatean Moañan eta igandean Boiron izango da.
Kabokoen estropada eremua. Tiranek hori 8-9, hor da Tiran, Kaboke 19-56 markatu du, horren azpitik Garbi Tiran 19-53. Eta San Pedro estutzen baita ere, hala ere Orio Garbi, traineru bat lehenago. San Juanen atzetik. 20-2 hori jo, San Juanen atzetik bai. Eta San Pedro 20-4, Portugaletek 20-13 markatu du. Eta hortik gora, Zierbenak 20-18, azken aurrekoa momentuz Zierbena. Hortuk, Zumaiari beste puntua sartu dio. Eta David Alvarez ere mutilak soriontzen. Estropada egin du Tiranek. Estropada oso ona. Eta San Pedro gaur ere pekatua, atzo bezala lehenbiziko luzean. Pekatua edo gehien orduntxe galdu du San Pedro. Eta Zumaiarentzat, orain gertatutako guztia, oraindik kalterako. Puntu bat gehiagoko tartea aurretik daudenek. Bueno, referentzia jaun Andreok, Getxoko 18. ikurrina irabazteko, Tiranek utzi du orain. 19-53. Agur bero bat berriro Euskal Telebistaren ikusentzule zareten guztioi. Hau da momentu zelkapena, bitxanda jokatu dira hemen Getxoko 18. ikurrina irabazteko. Tiranen denbora hobetu behar da. 19-53. Gero Cabo, San Juan, Orio, San Pedro, Portugalete, Zierbena eta Zumaia. Eta horrezko txanda lehen kaletik Kaiku. Bigarrenetik Urdaibai. Hirugarrenetik Hondarribia. Laugarrenetik Astillero. Ea ba. Haizea ipar-mendebaldetik bezala, ez da? Eta aldaketa txiki bat bai, hori da. Lehenengoan 8,6 bataz bestekoa iparretik, bigarren txandaren bataz bestekoa 7,6 mendebaldeko ikutuarekin. Iragarria zeon, haizeak errolatu eta norabidez aldatuko zuela. Nire ustez honek, lehenbizikoa bigarrena, txarrago egiten ditu. Kaleak, zen nahi dut. Estillero hongo da, atzera xego. Zuzentzen ari dira, bai. Iska bat... Bateko bandera txuri, Erne! Bai! Balekoa. Ordoaz ba. Ea zagertatzen da. Hondarribi eta Astillero. Lehenbiziko luzean bintzat, estorpada badaukagun. Lehenko igandean ez bezala. Lago parean dira. Lehen bikaletatik, ea, nola moldatzen diren. Kaiku eta Urdaibai. Zurinagak esan du, aurrenak. Ea ba, segundo batean dena. Agarran el culo, nos vamos con piernas en dos. Zurinaga duzu azpitik. Zerlan eskatuz, Hankak mugitzeko zanez. Bueno, Korta eta Lakaren taldean Kaikun, aldaketa pare bat, Ibon. Bai, hori esek egiteko aukera dauka, gehien ez bit, hori esek egin ditu. Gintza Zubiri, 5. postan sartu da, Jon Larrañagaketari gaur lehorrean da, eta Baborrean berriz, espaldan, Angel Mari Rodríguez, lanerako, hortxe ikusten dugu, Zapela Zuriz, Antxe Babor espaldan, eta Zunbeltz Perez, arrobiko gizona, lehorrean da. Estillero giru segundu galdu ditu jadanik, Minutu bat pasatxo eta ontzi bateko atzerapena. Hondarribia Branka aurreti zartuta. Urdaibai eusten, Kaiku ere batera. Ea ba. Hemen Bermeotarra. Bizkaiko txapeldunak. Hiru aldaketa eginda gaur. Zirriborrean David Iglesias. Sartu dortxe ikusten dugu, txapazen atzetik, kontrankean, eta Baborrean berriz, Javi Polo kontrankean da, horretarako atzo Rua kontrankean zen, ankera pasatu, Ruiz lehorrean utzita, eta Ibon Bazterretxea de barra, hortxe, hirugarren posta, Baborrean da, horretarako azkarate aurrera bota du, Zuleika lehorrean, non saltzamendik aurten azkarate darabil, komodin lanetan, eta Ojeda eta Berzaitz ere toki zaldatu. Bueno, ba, eusten ari dira Bermeotarrak, Hondarribia eta Urdaibai parean. Kaiku bira, Astillero bostera, hemen Hondarribia, ligako nagusia, liderra, erakustaldiak pilatzen ari den Arraun elkartea, eta asteburu honetan ere, Orbañanosek mutil guztiei gutxienez estropada bana. 7 aldaketa, Zirriborrean 3, hortxe ikusten ditu, Gari Uranga, Ugutz Bilbao, eta Inigo Jauregi. Aurrekalaria ere aldatu egin du, Gonzalo Carrion veteranoa lanean da, eta Urko Redondo lehorrean, eta Baborren berriz,
Gaur arraunean Peñategia zu bigarren tostan, 5. Galde Responda, eta 6. tostan Alexu Dabe. Urdaibai eusten ari zaio, Bueno, zerbait egin dute bermeotarrek. 2 minutu eta 40 segundu eta Hondarribiarekin hor dira lehiak. Honek emango die, indarra eta animoa, bermeotarrei. Astillero asko ari da galtzen. Bitraineru. San Jose ontziari dagokionez, patroia aldatu du gaur Dani Perez entenatzaileak, Castanedo kokatu du eta beste 5 arraunlari ere aldatu ditu. Atzo zan genuena, Mikel, Dani Perez, aztebukua erero ari da, patroia aldatzen gaur Castanedo da, estriborrean 2 aldaketa. Hankekoa bat, Daniel González eta 4. tostan, Victor Manuel Fernández aurrekoa ere aldatu du, Carlos Iriondo lanean eta baborrean, Carlos Diez eta David Pérez espalda. Hondarribi eta Urdaibai buruan, Kaiku 3, Astillero 7, 8 eta hemen Zabalak, veteranoak Bermeoko arraunlariak Iker Zabalak estropada atarian esandako. Azmue ja berandu gabiltz. Gure azmu izango lekide gaur lehenenoko bandera izatie, baina banderak oso garesti dauz, Ondarra bi oso fuerte da dabil, atzo guk estropada txarra egin genuen, ja bi askanioko 2 estropadak ligan nahiko txarrak egin dugu, bai bueno, Urdaibai gara, eta beti Urdaibai momento latxetan hor agertu da, eta gure asmo izango da gaur gure maila motie, eta gure maila moten badugun, banderan pelean izango gara. Talde ondo, talde nahiko veterano samarra gara, eta eskara nervioso jarriko zainoko emaitxagatik, baina ja goguaz ja, behintzet, bandera bat irabazteko, eta ia gai garen, Hondarribiri buruz buru irabaztie tandan. Garbi hitz egin du. Zabalak, 2. kaletik da Urdaibai, 3. Hondarribia, buruz buru pare-parean, ea ba. Salto koskorrak ere, bai horre, begira. Baturik ez, baina. Urdaibai bera. Tostaren bat. Ez. Parean. Hondarribi tostatxoren balena. Ziaboga. 4 eta 50 bientzat. Kaiku ere gainean da, ea orain. Kaiku geuzen dion etorrerakoan. Printzipioz kale txarra orain da hori. 4 eta 50 Hondarribi eta Urdaibairentzat. Urdaibai, Hondarribi, Kaikuk 4 eta 53 lehen kabok egindako denbora da hori. Eta orantxe Hondarribiak segundutxoren bat hartu dio. 2 ere bai, Kaiku 5, Astillero 13. Zenbat alde izan dugu, zenin garrantzitsuaren lehenbiziko ziegogatik irtera unea. Hauxe, estropadazko orain hauzten dira. Astillero 10. alitzateke behin-behineko zelkapenean. Ez da bil gaur ondo. 5 segundu galduta, estropada buruarekin. Sara Kobo ordezkariari galdetuko diogu. Buenos días, egunon. Buenos días, Sara. 10ª posición, me comentan mis compañeros que estaría ahora mismo Astillero. No está haciendo una buena mañana, ¿no? No, la verdad que por tiempos en la general seríamos 10º ahora mismo, bueno, a 14 segundos de Hondarribia. La verdad que está siendo una regata bastante desigual al resto, no hemos sido regulares hoy, veremos a ver cómo avanza la regata y a ver si podemos raspar unos segundos con respecto a las otras tandas. Lo que tiene pelear contra los gallos, ¿no?, en esta tanda de honor. Sí, la tanda de honor muy bien, pero claro, tus rivales están en las tandas anteriores y Kaiku, Hondarribia y Urdaibai están un paso por encima nuestro y se nota. De todas formas, ayer con esa 4ª posición, sextos en la general, yo creo que Astillero está dando una imagen muy buena. Sí, la verdad que estamos siendo bastante regulares, las regatas en mar quizás sean nuestro pequeño punto por mejorar y bueno, por lo demás, la liga avanza y 6º puesto, mientras siga ahí no está mal. Que así sea, gracias. Nada, gracias, Sara. Hondarribik hartu du ontzi bat, Ibon. Eta orain Urdaibai eta Kaiku parean dira, 4 segundura. Eta hor olatu giroa da, Zu zango apart hortako, baino bada. Bi bizkaitarrak, Hondarribiren atzetik lanean. Kaiku eta Urdaibai. Tira el cuello, Neko, no te levantes. ¡Arriba! ¡Ahora! Urdaibai golatutxo bat hartu du. Eta esan die Gorkak orain luzio honetan eutxi behar diotela. Hauxe dela gakoa.
Kaiku nahiko eusten ari da, Desente. Ea orain, bigarren luze erdi honetan. 3 ontzi hauek, Hondarribi, Urdaibei eta Kaiku Kaboren denborak hobetzen ari dira. Nabarmen gainera, Hondarribi Kabori 9 segundu. Tiran, gero sartu da hor, Tiran orain 10 legoke. Hondarribik berriro tartea, 5 igo du, Ia bitranieru Kaiku kaldea. bizkat atzeratu da. Barruan osatzen. Estribor espalda. Minuto bat egoga. Disfruta golpe bat. 1 hora hasta dentro. Olatua, barrura, 6 segundu. Bost aurretik. Pinganillo antzeukan, eskua belarri antzeukan eta esan du estriborrei eskatu dit. Baina olatua sartzen den norabideagatik estriborra. Remata este burri sigue. Au. Hau Hondarribi. Ibaian eta itxasoan, Ibon. Bai. Eta Ziabogan Urdaibei eta Hondarribia denbora berean ziren 2 traineru. Sartu dizke 3 minutu terdian Urdaibei eta Kaikuri. Kaikuri 3, Kaiku 9 10 da. Estropadaren unea izan daiteke hau, Orain txari da Hondarribia. Azken minutu terdi honetan. Astillero oso kaskar gaur. Portugalete baino segundu bat motelago azken aurreko alitzateke orain. Urdaibeik eusten dion. Eta Kaiku lehenbiziko kale honetatik orain sufritzen. Orain. Zati honetan. Zierbena, Zumaia orain ibili dira. Beste golatu geixeago ere, bai, segurazki laguntzeko. Hor da Urdaibai, 6 aspira. Aurretik Hondarribia. Ama Guadalupekoa nagusi gaur ere. Gaur aurreneko luzean ez. Bigarrengoan hautsi dute estropa, erroari dira usten. Orain artean 6tik 5 irabazi ditu Hondarribia. Haietatik 4 erlojupean. Gaur 6garrena eraman nahi dute etxera. Asteburua borobildu. Hor da Hondarribia, Kabok 9 eta 48, 9 eta 36 Hondarribia. Arte ederra, bi traineru eder. 9 eta 43. Hau esaten da hona. Hondarribia zi. Kaikuk 9 eta 48 Kaboren denboran. Eta 4. handa Astillero, baliza horian. Hortxe, Astillerok 10-0 bat, 11. tokian Zierbenaren atzetik. Eta maniobra ostean, 8. Ziabogan 7, orain 8 Hondarribiak Urdaibeiri. Kaikuri 12. 3 traineru aurretik Hondarribia orain, dagoeneko estropadaren gobierno hartuta, gobernantza hartuta, eta honik ikeragarrizko, batxara emango ditu. Zurinagaren aholkuak eta aginduak dira. Hondarribi joan da, Ibon. Bai. Hondarribi joan eginda. Hiru traineru Bermeotarrek. Gaur 8 Donostia lehenbiziko luzean txikitu zuten. Gaur momentuz bigarrengoan. Eta orain euren arraunketa hartu eta zeinek kendu. Pedro Mari Abando, Kaiku, egunon. Bai, egunon. Lehen biziko kalea egokitu zaizue, okerrena, antza denez, ezta? Ematen do, beste txantatan ikusten zan, jente lotzen ari dela, eta, susma genukan kosten goiagula batez ere, lehenengo eta 3. luzean, nahiko zaila izango direla. Gero bueltan, haren zabaltzen gara, eta oleatzu txiki bat horrek aprobetxaten, zeo zer rekuperatu, oin galtzen ez badugu instantzia horretan, gero saltzeko azkenengo luzean borrokan. Bigarren luzean hautsi du Hondarribiak gaurko estropada? Bai, atzo bere bai. Atzo bardin, hortxe 8-10 segundo, eta gu bigarren partean aguanta egin gendun, oin atzoko bigarren partea egiten dugun, eta mantentzen gara postu horretan borrokan Bermeotarregaz. Hori esan behar nizun, 9-14 segundo, Urdaibai Kaikuren artean borroka, bigarren eta 3. tokien artean, baina argi bili Kabok ere demora nahikona eta Tiranek ere denmarkatu dutela. Momentu honetan, 5 segundo, hortxe gabiz 5-6 segundo, gatzi zingo da, zegoelatok ez dire markatzen hemen zabaldu egin behar gara 3. 4. kalera, eta uste alde bateik euro datozelako, eta gero oleatu txikia datozenak atrapatu egin behar du lehenego. Ia horrela den, sorterik onena. Bale, eskerrik oso. Hondarribiak 10, dauden olatutxoiek harrapatu egin behar dira, baina beharko dute Abandoren nahia da, baina gero errealitatea.
Urdaibei eta Kaikuren arteko diferentzia ez da horren handia, 4 segundo. Astillero minutu erditik gora galduta doa. Urdaibei eta Kaikuia abiadura berean doaz, Hor da Hondarribia. Nagusi gaur ere. Gaur ere, ia gozatu beste lanik ez. Lanean segi, bere horretan. Asko galdetzen dute zein oten sekretua, tripulazioen sekretua. Gaur ere 7 aldaketa egin eta badabil. Nabigatzen du, nire lagun batek esaten du, txitxarroa bezala doa, kanpora bezala, nahituen bezala doa. Aurrenengo sekretua urte askotako lana. Hori da bestea. Eta hor sartzen diren gazteek arraunketa eta, badakite, eskola ikasia dakarte dagoeneko, juveniltatik eta abar, plantilla zabala, gauzak garbi, zenek agintzen duen ere bai. Dena esateko, aipatu beharko dugu baita ere, aitzeak bera egin duela orain, Zenbakiak, hane momentuarenak hor daude. Aldatu ere bai, pixkat naztu, baina indar gutxi. 10 segundo, hor dago tarte. Ea Urdaibai eta Kaikuren artekoa. Palaz pala esaten du Zurinagak. Nahiko dio Urdaibairi, kulturen bat edo beste manejatu. Eta Bizkaitarrentzat gaur ere sufrimendua. Bai. Beste puntu bat gehiago izango du. Hondarribiren nagusitasuna harrigarria da denboraldi honetan. San Juanek irabazi zuen Zierbenan, beste dena Hondarribi aldera doa. Eta begira nola da treneru hori, askotan aipatzen da, nola nabigatzen duen. Horixe, bat ere kalterik egin gabe, joaten dela, martxarik geratu gabe, badirudi. Paladaren bila atakera doa zenean ere, eragozpen gutxi egiten, kalte gutxi egiten diola treneruari, eta orain ere badoaz. Baliza gainean dute bai. Kabok 15-0-6koa markatu du. Erne orain, Kabo eta Tiran, Kaikuren mailan. Eta Bermeo gara, dio Aran Berri. Bermeo gara. Hortxe Karrion, ona sartu du, behira batte balantzari gabe, orain baborra ziko da lanean. 14 eta 51 Hondarribia. Hori erakustaldia. Hauek ateratzen da besteak sartzen. Bederatzira Urdaibai, 15 segunduko tartera datorrela Kaiku adierazten digu GPS-ean. Hor da, 15-era bai. Eta Astillero beste horren beste galduta. 37ko atzerapenarekin Astillero. Zumaia bera, Aurtengo estropadari kaskarrena du, Kantabriako ordezkaritza. Eta hau, porturentzat ere, ona. Hor Astillero sartuko balitzake, bat Zumaiari beste puntu bat aterako lioke. Kaiku sufritzen ari da, Urdaibai 10ko tarte hortan eusten aldan bezala, baina Kaikuk beste bi traineru galdu ditu. Hondarribiak bigarren luzean Urdaibairi 7 jartu dizki. Kanpora beste bi, eta luze batean puskatu duziago estropada. Patroiaren esfortzu ere, hor indarra ere behar da, Zenuke patrontzan askotan teknika eta bai, baina hor arraun pala zabal horri eragiteko korde pixkat ere behar da. Bai, noski. Asko. Hori da, eta entrenatzaileek, flakatura ez egiten dituzte, baina hori mugutzeko behar da, Zinez, joalan egin da. Bai, beste hartatik behar da. Argaldu bai, baina... Argal bai, baina begira nola dauden, Beitu. Beso sustar horiek eta... Atleta ederrak biak. Baita Munarriz ere noski, hor daurretik Hondarribia. Hondarribiak 10 Urdaibairi, 16 Kaikuri Jaun Andreok, 40 Astillerori. Asier Beitia, Urdaibai, eguerdion. Eguerdion. Ikusten ari gara itxaso zabaleko estropada ederra, baina Hondarribiak hautsi egin du bigarren luzian. Bai, eurekaz ezun gara lehenengoko luzera arte, da ziabogi monkeran alde egin dute. Konforme, gaurko kalearekin?
Bueno, guk betzatu irutala, hemen normalien irutala esaten die, zapurtxu bet diferentziak, bai, bueno, bitoka asku da alan esan bide. Eta bigarren posturako borroka hor, ez bakarrik aikurekin, baizik eta tiran eta kaborekin ere bai. Bai, aur gabiz, lau segundo, iru segundo, obi hau gabiz, bai, bueno, ia zer pasaten da azkaneoko luzien. Gaur tantza ikaragarria egon daiteke baita ere puntuetan. Bai, hombre, ja beste punto bi edo iru galdute madun ja ondarri bize badu, Sorterik onena. Ba, eskerrik asko zueri. Bigarrenari eutxiko diola dirudi, baina tiranek lehen 19 eta 53 markatu du bigarren txandan eta hori zaindu beharko dute bermeotarrek gaur bigarren postuan amaitzeko, Ibon. Une honetan, Urdaibaik segundu bateko aldea du, eta begira orain nola datu zen. Eta Hondarribitarren errenta, gora. Bai. Gora bidei dagokienez, nahi duen tokira joateko aukera, begira. Guztiek, hau, naiz eta olatuak laugarren kaletik lehenbizikora markatu, han korronte gehiago da, alde, eta ara doaz guztiak. Urdaibaik estutu beharko du, Tiranen denbora hobetzeko. Momentu hontan, hause litzateke gaurko behin-behineko zelkapena. Hondarribia, 12 Urdaibai, Tiran 14, 17 Kabo, 19 Kaiku, 20 San Juan, gero Orio, San Pedro, Portu, Zierbera, Astillero azken aurrekoa eta Zumaia. Astillero, zorrute. Bermeotarrak ere da marri gozo harritzen. Eta hemen sortio gita meritzi palan da torruz bai. Hor da Hondarribia. Oso nagusi. Dotore. Beste erakustaldi bat jaun Andreo. Bitik bi, asteburu honetan, orain okerrik ez bada, eta gogora ezagun, urrengo asteburuan, esango dituzte Galizian bi, eta gero astelenean, Euskadiko txapelketa. Hiru egunetan hiru estropada, bidai eta guzti. Zuzendu du pixkat egoera Urdaibaik, bigarren 11-ara, Tiran baino 3 segundu bizkorrago. Bera, Hondarribia laugarren gora, eta Urdaibai zabal... Norabide ezberdin hartu du, Bai, lehen zabaldu egin da Urdaibai, gero olatuari atzea emateko. Gorka Aranberrik beste norabide hartu, hala ere, Hondarribia aurretik garbi, 10 Urdaibai. Maniobra honek seguru asko bigarren postua emango dio. Zabaldu egin da olatu aprobetxatzeko. Hondarribia, bai! 19 eta 40. Beste bat, Sakura. Olatuan Urdaibai, Bai, orantxe. Bai, olatuan sartu da. 9 segundura, 19 eta 50. Hemen dator Kaiku. Kaiku azkenean 6. postura, 20 bat, eunenekoa daude hor San Juanekin, baina Tiran 3, 4 Kabo, 5 San Juan, 6 Kaiku, 7 Orio. Etan da Torozo urruti oraindik Astillero eman da 46 segunduko atzerapenarekin. Egurra eman dio Hondarribik. 11. Eta 11. 20 eta 26 Astillero. Kolpe latza hauentzat. Hondarribiak nagusitasun handia gaur ere. 19 eta 40, begira. Bezarka den garaia, nola espa, banaka ez ditu bat zorionduko Joseba Amunarritzek. Gazte eta veteranoak denak ari dira Dotore, Orbañanosek prestatutako kuadrilla horretan. Aurrera zara, Frantxis González Etxabarrirekin. Pospozik, hemen Hondarribitarren ordezkaria ez da gutxiagorako, zorionak Frantxis. Eskerrik asko. Beste garaipen bat, 6. 7-tik 6, ez dago txantxetarako konturik hemen, Ez, egia esan gehiago ezin dugu eskatu, lan bikaina egiten ari dira estropada guztietan, eta nik uste dut hemen gora aipatu behar dugula, gainera arrobiko jende askorekin, atzota gaur 9 arraunlari arrobitik aterata, nik uste dut horrek adierazten duela guk hartu dugun bidea egokia dela, eta horrekin ere estropadak irabazi daitezkela. Aldaketa ugari, atzo Okerrespanago 7, gaur beste horren beste. Sartzen den jendea sartzen dela, Hondarribiak garaipenak eskuratzen ditu, eta segituan hauze ditu estropadak. Zein da sekretua, Frantxis? Sekretua nik uste dut lana dela, eta azkenean urtez, ekipoa hobetzen joatea, jende berria sartzen,
baina horre denbora darama, denbora lana egiten bigarren trenerarekin, baina uste dut hor dagoela sekretua, ez? Lana egitea, pazientzia edukitza ere, zeren urte batetik bestera zein da hori lortu, eta ez dago esterik. Eta bestelako ontzientzat, etxipena, besterik, zer egin dezakegu Hondarribia honen aurrean? Bueno, burrukatu egin behar da, ez? Ezin da etxi eta, guk ere izan ditugu horrelako garaiak, ez? Nahi eta ezin, orain guri tokatzen zaigu garaipenaz gozatzea eta hori egin behar dugu. Itxasoan, Ibaian, litzateke elkarren segidako 3. liga eta koroa ere, zeuentzat. Une eta urte gogoangarriak benetan. Horixe da gure helburua, horretara goaz, eta bidea behintzat jorratzen ari gera, ez? Ja, ligaren erena pasada eta, momentu hortxe goaz. Hau, ospatzerik balduzu, igandetan, esate baterako, herrian? Bai, herrian 8 aldera harrera izaten da, arraunlariei, eta, badara magu, ez? Hilebete osoa harrerak egiten eta jarrai dezala. Eta Galiziako astebukararen ostean, Euskadiko txapelketa, horri begiraia edo momentuz ez? Bai, dena begiratzen dugu, denboraldia orokorrean begiratzen dugu, helburu ezberdina ditugu, alde batetik ligan ondo biltzea eta txapelketan ere, txapelketetan. Gipuzkoak irabazi genuen, Euskadikoa tokatzen da, ea lortzen dugun hori. Sorterik onena. Eskerrik asko. Francis González Etxabarriren azalpenak, zentzu handiz, esandako hitzak. Gauzak bere neurrira eramaten saiatu da, eta nik uste dut hausnarketa egokia egin duela. Gizon hotza da, Francis, nola irabazten duenean, gauzak ondo ateratzen ez direnean ere, bere tokian egoten dakiena, eta Hondarribiaren inguruan, ezer berririk ez, goraipatu, eskotan esaten digute, ez eta artean kalean da, Hondarribia famatzen duzu, zer egin behar dugu? Zeinek ez du famatuko? Erakustaldiari dira, eta atzori esan genuen, abek segurazki, bere historiako, mente bat baino gehiagoko historiako luzeko karirik onena bizitzen ari dira, eta goza dezatela, eta ea egun txarra noiz etortzen den. Urdaibai 9 segundura etorri da, gaur ere poparean nahiko ondo etorri da. Niretzat albisterik garrantzitsuena da, normalean Hondarribiak denboraldi honetan, lehenengo luzean ja, tartetxoa lortzen dut, gaur eutxi egin dio Urdaibai. Baina gero, bigarrengoan, haizea, kalea, indarra, abildadea, bate daki, baina bigarrengoan Hondarribiak 6 segundu. Tirani, San Juani eta txandako aurkariari, Urdaibairi 7. Eta hortxe joan da txanda. Hori da, gero 11-12 segundu aurretik ere ibili da, eta iruditu zait PTBT-an asmatu duena, Urdaibai izan dela azkeneko maniobra horretik. Zabaldu eginda, bigarrean kalea zuen estriborrera jo, 3. laugarren kale aldera joan da, gero olatu aprobetxatzeko, eta iruditzen zait, hor lortu duela Tirani aurre hartzea behar bada. Salbatu egin du bigarren postua, hala ere zelkapenean, tartea dago begira. Hondarribiak 19 eta 40 gaur, Urdaibaik 19 eta 49, 3. Tiran, merito handiko postua, Galiziarrentzat. Estropada oso ona egin du Kabok ere bai, Kabok gogoratu, lehen txanda irabazi du, Tiranek bigarrengoa eta hor dute saria, ez? 5. azkenean ez da aldaketarik izan bideo finizaren eraginez, San Juan, 6. kaiku, 7. orio, begira hor, segundu batean, ze puntua joan diren, eta San Pedro ere, txukur, 20-0 Portuk begira, Zumaiari, ze diferentzia zartu dion gaurkoan ere. Dana da txarra, Zumaiarrentzat azken bolada honetan, eta Zierbena eta Astileroko entzat ere gaurkoak burua usteren bat utziko du. Bueno, patroien zelkapenean gaur, Amunarrizek 3 puntu, Alfonso Diazek 2, Unai Osak 1, eta Unai Osak 7 punturekin jarraituko du Lakaixaren elastikoarekin. Aranberrik 6 ditu eta Joseba Amunarrizek ere 6 zailkapen horretan. Zumaiarrentzat hauxe da argi bakarra, bestela iluntasun desente dute eta zailkapenan azkenak dira 10 punturekin, Portugaletek 10 gehiago ditu, 20. San Pedrok 26, beti gora hasita. Eta hor da, Unai Osa, eta aldamenean dira Hondarribiarrak. Bizkor zara, goazen Tirango ordezkariarekin, Tiranek gaur merito handiko 3. postua lortu du eta. Bai, eta bigarrena izateko zorian ere izan da, Suso Núñez, enhorabuena. Gracias. 3. puesto desde la segunda tanda. Bueno, nos hemos hecho una buena regata y al final pues han fallado 2 de la tercera y bueno,
tercer puesto con el de ayer, si la regata de la semana pasada nos sirve un poquito para coger moral, ahora que nos llegan las regatas de casa y también el campeonato gallego. Y bueno, por lo menos llegar con la moral a tope a casa. Sextos en la clasificación general, a 3 puntos ese cuarto que lo marca Orio, la tanda de honor, pero tú me has dicho que se está muy bien en esa segunda tanda, ¿no? Sí, bueno, en la segunda tanda hay margen a pelear con los rivales, a poder luchar por ganar una tanda. En la tercera creo que tal y como está Hondarribia poco hay que hacer. Buen viaje de vuelta, enhorabuena. Venga, gracias. Eta Hondarribiarrak banderaren bila, hor da Joseba Amunarriz. Irua. Txakurrena derra gaur ere, partila. Bai, jauna. Arrantzalea bezala, gara batean. Bai, jauna. Txapela. Gara gardo botella erraldoia. Eta ospe handiko ikurriña. Getxoko 28 garrena. Etxe beste, goiti bera guzti du. Xabier. Kantxetan, hori da. Nola ari diren Hondarribiarra, nolako demoraldia egiten ari diren. Erlojupekoan, 4-4, eta bakarra barkatu dute, beste dena Sakura. Hor da posik Joseba Amunarriz. Iaz, 13 edo 14 irabazi zituzten, ez dut gogoan datua, aurten bideo honetan, puskatu behar dute. 2009ko Castroren markak eta banderak. Hasiko gara, ez hasi oraindik estadistika horiekin, Ibon. Guztailan gaudela. Bai, baina gauzak errepikatzen ari gara, astero-asterota. Nagusitasun harrigarria ari dira. Beldurtzekoa. Ligako presidenteak Andueza jaunak eragurtu du, Joseba Amunarriz, eta orain momenturik gustagarriena. Mutilekin, otzian sartu. Arraunak altxatu. Zalen omenaldia. Arratsaldean 8 aldera Hondarribia. Listo dio Amunarrizek. Lituan arrak. Zan dezagun bide bat, Mikel. Arrak ez dira mili gara. Gora Arrauna. Orionak Hondarribia. Oinar bidiotu. Babesleak ere gustora izango dira. Bai. Minutu ederrak aietan. Bai. Xoxa eske joateko ere, ona hau. Momentu ona. Oso ona ere. Bai. Aprobetxatuko du. Heldu haien presidente jaunak. Olatu hau ere. Hala egin behar da, noski bai. Hondarribia 81, Urdaibaik 75, 6 garaipen, 7 jokatu eta gero, 7 bandera jokatu eta gero. Eta 6 puntu Urdaibairi. Kaikuia urrutixiago dago 75ekin. Orio 4, hor burruka polita dago. Orio, San Juan, puntu bat, eta tiran etorri da beti gora, astillero pixkat erortzen ari da, 7 43ekin, kabo, eta ematen du hor koska dagoela. Zierbenak ematen zuen lehen estropadetan agian beste maila bat edo, baina Iazteburu txar lotu ditu. Gauza bateagatik edo besteagatik, Zierbena hortxe dugu, sailkapeneko 9. tokian. Eta gero, 26 punturekin, koska dago baita ere, 9. 10. gora San Pedro, Portuko 20, Zumaiak 10. Bekaldean ere gauzak argitzen ari dira. Argitzen, tamalez Zumaiarrentzat, atzo esaten genuen, oraindik Portugaletek egun txarrat eduki ezkero, eta bizirik egon daitezkela Zumaiarrak, oraindik ere bai, baina dagoeneko zuloa oso handia da. Portugaletek 20 puntu, Zumaiak 10, kezkatzeko moduko egoera, Telmo Deuneko kuadrilarentzat. Bueno, eta Galiziaragoa, zurrengo asteburuan larun batean tiranek antolatutako estropada moaian, eta igandean Boiron zorginkeririn bat izango alda, Ibon? Bueno, Hondarribiarrek iazko estropadarik kaskarrena antxe egin zuten, eta seguro baiet, Moañan eta Maria bizikin eta Mariak bizi zamarrak izango dira, hor lehenbiziko kaletik 4. gora izaten da, aldea, eta Boiron ere bai, Boiron eguna izetxoa tokatu ezkero, eta normalean ala tokatzen dira, gauza handiak eta harrigarria ikusi ditugu, eta baldintzak ezberdinak izaten dira, zaindu beharreko korronteak, itxasadar galantak baitira, eta izia ere bai, Boiro esate baterako tokia oso da izetxua eta. Halaxe da, bai. Batea tartean antxe estropada, eta, bueno, ea, Galizian zer gertatzen den, eta astelenean, Santillo egunean 25ean Lekeition, itxaso zabaleko estropada bikaina, Euskadiko txapelketa jokoan dela,
asteburu hau benetan mamitsua datorkigu. Mamitsua eta berezia Euskadiko txapelketa lekeition bidai luze bat tarteko. Eta niri iruditzen zait, entrenatzaileek dagoeneko estropadak binaka planteatzen dituzte, asteburua bere osotasunean kontuan hartuz, eta bakarren batek urrengo asteburuari ekiterako asteleneko estropada ere kontuan izango duela. Lekeition ere badakigu, batetik joan edo bestetik joan aldeak izaten dira, mareak bizi samarrak izango dira, urrengo astean, ilargi bete aste honetan da, aste arte... Hori da, orduan bizi samarrak izango dira, oraindik eta, zergatik ez, Hondarribia nagusi da, bai, baina estropadak ez dituzte beti onenek irabazten, ez da gutxiagorik ere. Eta zenbait estropada tokitan, lekeitio hori da, boiro hori da, gauza horiek oraindik areagotu egiten dira. Orain gainera beste estropada bat ere bai, KBko estropada, eta aipa ditzagun erreginak ere, Hondarribiarekin gora eta gora ari gara, San Juandarrek, badute, emakume mailan gaur izugarrizko pausu eman dute, 3. goz jarraian Euskotren Liga irabazteko 4-4 Ibon, San Juane, nesketan. 4 handera irabazi dituzte, 4 puntu dituzte, abantaila hori dute Ibaikaren aurretik, eta iaz, hau gehiagotan ere esan dugu, Etxaberen taldeak abuztutik aurrera, orduan markatu zuen, edo bere nagusitasuna, iruditzen zait aurten lehentxeago bezala ari dela, baina nabarmenduko nuke, mutilen kasuan ez bezala, behar bada ikusten dela, Ibaika, gaur hori ere bai, gertuago, 5 segundo, atzo Ibaika gain gainean egon zen, eta, estropada jokatu egin behar dira oraindik. Euskotren Liga oso ondo bideratua daukate, baina txapelketak, kontxak eta bar, oraindik. Asko dago, gizonezkoen mailan ere bai. Hondarribia izugarrizko erakustaldiak ematen ari da, abantaila ederra du, 6 puntu, baina gero, egun bakarrean erabakitzen denean bandera eta txapelketa, orain Euskal Herrikoa dator, gero Espainikoa etorriko da, gero bandera berezi batzuk ere bai, ligan, eta irailean Donostiako bandera demoraldi ederra dugu. Ea zer dioen Sara Gandara gure lankideak Hondarribiarren festa, pentsatzen dut handia izango zela, baita arduradunen armailan ere, ezta? Alase izan da, Mikel, erabateko festa izan da, eta ez bakarreko ordezkarien artean, baizik eta hemen bildu diren zale guztien artean ere, oraintxe bertan pasatu berri da trainerua, Hondarribitarren trainerua hemendik, eta txalo zaparra da artean jaso dituzte gaurko garaileak eta San Migueliako liderrak. Une benetan politak bizi izan ditugu, astebururo bezala, hemen ordezkari guztiak pantailetara begira ikuste ditugu beti, eta gaur Zumaiarren etxipenarekin batera, Portugaleteren poza, eta San Perotarren poza ere bai, estropada nahiko txukuna egin dutelako, gero Oiarrek egindako estropada ez dute izan oso gustuko ordezkariek, baina edo nolare betiko kontua dira, eta oroar arraunketak daukan kontuak. Eta hemen berotegi efektua sumatzen hasiak garela, nik uste dut orain freskora joateko unea dugula, eta beste elkarrizketa batzuen bila joan, ara, traineruak dauden tokira, ea nola bizi izan duten protagonistek, eurek, gaurko estropada, Mikel. Ederki Sara, eskerrik asko, hori gaur egun eta Teleberri albistegietan izango duzue beti bezala, kirol informazio horik egokiena ematen saiatuko gara zuentzat Euskal Telebistan. Besterik ez, Ibon Gaztañazpi, indarrak hartu, urrengo astebururako, ederra datorreta. Galizian izango gara. Galizian, da, gero, bueltan bizkor eta posik lekeitiora. Hori da, kontua. Ea zer ikusten dugun. Palka handiak ez ditugu ikusi oraindik eta ea morratzen nago, Alako batean. Bombak eta palka handiak eta itxaso soinuak eta alakoak. Bizpairu aldiz behintzat. Leuna nahikoa izan dugu eta ea, bestelako saltxe azten zaigun. Oso ondo, besterik ez, zorionak pasai Donibane, zorionak Hondarribia, eta gora traineru estropadak. Eskerrik asko!